Classroomek aukera berri bat jarri du. Hori da, konferentziak egitea Meeten bidez, zuzen-zuzen Classroometik. Beitu, nik hemen badaukat ja, ikasgelako lanean badaukat Meet, bideokonferentzia bat sartzeko, konferentzia batean sartzeko zuzen-zuzen, eta ikasleek ere izango dute. Ikusiko dugu nola egiten den. Baldin bagoaz ezarpenetara, ezarpenetan agertu da berri bat, Meet. Eta hor dago, lotura edo esteka konferentzia horretan sartzeko. Aktibaturik ez badago, nik badaukat aktibaturik, zuek aktibatu. Hemen aldatu ahal dugu berriro, hau izango da esteka konferentzia bat egiteko. Kopiatu ahal dugu eta pasatu mezu baten bidez, edo aldatu nahi badugu beste konferentzia bat egiteko eta ez erabiltzeko berdina, egiten dugu berrerazi, aldatuko da lotura, eta hori izango da berria. Eta hemen daukagu aukera bat, ikasleentzat ikusgai ala ez. Ikasleek ikusteko hor bertan hemen, lanean ikusteko Meet konferentziaren ikonoa ala ez ikusteko. Normalean utziko dugu jarrita, bai, ikusgai ikasleentzat. Bale, nik baneukan eginda, orduan aterako naiz. Ikusten duzuenez, hemen Meet konferentzia dago. Baina hemen arazo txiki bat dago agian. Oraintxe bertan jarri dute eta ez dakit izango den arazo bat, haiena, edo hasierakoa, edo gero konponduko dutena. Nik hemen badaukat bi kontu, bat da berritzegunekoa, eta beste bat ez da berritzegunekoa. Berritzeguneko kontura baldin banoa, ikasle bezala, gela honen ikasle bezala, beitu, hor agertzen zait Meet konferentzian sartzeko esteka. Sakatzen badut, sartuko naiz bideokonferentzia horretan. Irakasleak egin duen moduan. Baina baldin banoa beste kontu batetara, Gmailekoa, ikaslea naiz baita ere hor, hemen ez zait agertzen. Ez dakit orduan, zuek frogatzen baduzue, arazo hori izango duzuen. Ematen du, hasiera batean, zure domeinuko, ikasleak baldin badira, zure domeinuan baldin badaude, eskolako domeinuan, behar bada bai agertuko zaie Meet lotura. Baina domeinukoak ez badira, agian posiblea da ez agertzea, hor zuzen-zuzen Meet lotura. Kasu horietan, behar bada egingo duguna, izango da ezarpenetara joan, eta hor agertzen zitzaigun esteka, kopiatu, eta email baten bidez bidali. Dena den, aukera ona, zuzen-zuzen, Classroometatik bertatik, abiatzeko edo antolatzeko bideokonferentziak ikasleekin.